Marisa, hau zen zure txikitako auzoko zelaia. Bai, hemengoa naiz, bai. Etxetik ona jaisten zinen, bai. Futbolera jolastera. Bai, hemen atzian dau plazoleta bat, eta kuadriekin han jolasten genuen. Neska taldea zan, neska eta mutilak. Neska eta mutilak. Eta niri beti danik gustatu izan zait futbolean jolaste. Txikitan eskutuan ibili bat zinetan futbolera jolasten? Bai, ikastetxean kalian ez. Bai, eske, bera jokatzen zuen auzoan, baina nik ez, ni bakarrikan eskolako patizoan. Eta deban. Ni debako playan, zen toldoko lagunekin, antolatzen genitun partidak hor marea baja zegoenean, eta hor antolatzen genitun, orain futbol playero bezala. Neska asko ziren, zuek bezala futbolean jokasten zutenak? Nik uste duz ez. Nik playan ni bakarrikan. Gure kuadrilla, eskolako batzuk, eta... Pero ez bakarrikan futbolean, kirola, duela 50 urte, ni bakarrikan egiten nun kirola. Orduan, ni juten nintzen korrika egitera, eta ni bakarrikan. Juten nintzen bizikletaz ibiltzera, karreteratikan, eta ni bakarrikan. Eta biti zegoen impresentable bat, zure alboan jartzen zana, eta esaten zuen, rubia, dale fuerte, jo me cauen la mar. Kirola zelako gizonezkoen terrenua. Exactamente. Eta 1971an, zuek zelai honetan jokatu zenuten Euskal Herriko historian jokatu den lehenengo partida. Guretzat zen, hazaina bat, balentria bat hori lortzea. Eta pozik geunden. Neskak, eta nola gogoratzen duzue partida jokatu zenuten egunura? Jende asko etorri zen, zuek ikustera? Nik gogoratzen dut, nondik zegoen nere neba. Hor, zegoen ikusten. Grada horretan, eseri da? Grada horretan, eta gure kuadrillako beste mutil neska amendik. Grada korrela gogoratzen dituzu Almudena? Ni bakarrikan gogoratzen naiz hemengo gradak, eta, bueno, graba diferentea zan, claro. Nik gogoratzen naiz historizoa como las catacumbas, ziren oso... Tetrikaz. Tetrikaz, eta, bai, ezta? Bai. Claro, eta nire txetikan ezen inore etorri. Ez zitzaien gustatzen? Ez, de txikos. Mutilen gauza zan, bai. eta etxean esan ondo ikusia izango? Ez. Nola joan zan partida? Irabazi zenuten? Bai. Bai, bueno, irabazi genuen, nik enteratu naiz, argazkian, dakagune argazkian, zeren kopa batekin gaudela. Horrezegatik, pentsatzen dut irabazi genula. Baina nik ez dakit, zen bat izan zan, zeinek sartu zuen gola, eta... Bat utz. Zein sartu zuen, ez dut gogoratzen, baina bat utz irabazi genuen. Eta ni hemendikan ibiltzen nintzen korrika, zeren ni abiadura handikoan nintzen, eta bastante ona nintzen driblatzen, eta ni bandatikan korrika, atoa pastilla, eta Marisa zegoen zentroan errematatzeko ni bidaltzen dituen baloiak. Gainera, zuen partida hura Espainiako gobernadoreak debekatu egin zuen. Baina... Zuek noiz jakin zenuten hori? Gu enteratu ginen, hanengo omenaldia. Nien nekizen horretaz ez. Orain dela 4 urte, edo. Egin ziguten omenaldia, hemen iburuan, norbaitek esan zuen hori, eta guk ez genekien. Ez genekien. Eta, pero bueno, a ber, debekatuta. Eta zer gertatuko zan. Guk kartzelara eraman, 15 urtekin. Claro, egunean bertan horrela bizizan gabe ere, emakumezkoen futbolaren aitzindari bilakatu zineten. Bai. Hori ere gerora... Bai. Horretaz kontziente gerora izan zen. Bai. Baina egun hartan ez genuen horretan pentsatzen. Nik uste dut gutako inork ez zuela hori pentsatu. Guretzako gauza natural bat izan zen. Honera etortzea, jokatzea, eta 4 partida gehiago egitea. Eta hor bukatu zen dana. Gero ja bakutsa jarraitu zuen bere bidea.
Zuek ikusten zuenean Eibarko neska bat taldean kamisetakin? Zer mugitzen da zuen barruan? Oso politxa da. Oso gustora ikusten denik neskatoak, Eibarrez jantzita, baloi batekin besopean, kaletikan ikustea. Hori da niri gustatzen zaidana. Honea etortzea eta kamiseta batekin neska bat, bale, bien. Baina unbiak, neskak, Eibarrez jantzita, kamiseta, praka, mediak, botak, baloi batekin, aida, esa me gusta. Ikusten duzu zure burua neska hortan? Bai. Igual, bai. Bai. Ez que egia da, hori da. Gogoratzen gara. Bai.